Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, gurutz bidearen ejerzizioa. Lehenengo egonaldia, Pilatok Jesus kondenatu zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, bere gurutze santuaz salbatu. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua. Egin bedi zure naia zeruen bezala lurrean ere. Emaituzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ta ez, guten taldi eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Pilatok agindu du, laburren artean, hiltzez gogor josteko, Jesus gurutzean, hiltzez gogor josteko, Jesus gurutzean. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Jesusek gurutzea sorbalda gainean hartzen duenekoa. Sorbaldan harturikan, gurutze astuna, hiltzera bai dijoa, Jesus gure jauna. Hiltzera bai dijoa, Jesus gure jauna. Hirugarren egonaldia. Jesus lurrera erori zen aurrenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santua salbatu baidezu mundua. Lurrera erortzen da, Jesus nekaturik, altxatzen laguntzeko, ez da errukirik. Altxatzen laguntzeko, ez da errukirik. Laugarren egonaldia, Jesusek bere ama argitu zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santua salbatu baidezu mundua. Agertzen zaio ama, negarrez bidean, aizer samintasuna, bien bihotzean. Aizer samintasuna, bien bihotzean. Bosgarren egonaldia. Simon Zirenearrak Jesusi gurutzea eramaten lagundu zionekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Simon Zirenetarra hartzen dute lagun, gurutzea eramaten ikasi dezagun. Gurutzea eramaten ikasi dezagun. Seigarren egonaldia. Jesusek Veronikarekin topo egin zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santua salbatu baidezu mundua. Pekatarian onda, zure errukia, Jesusi garbitzeko, malkoz aurpegia. Jesusi garbitzeko, malkoz aurpegia. Zazpigarren egonaldia.
Jesus bigarren aldiz erori zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baituzu mundua. Eta gure hildako guztien alde erregutuko dugu. Beti betiko zoriona, gure hileri eman jauna. Betiko argi zabalean, zure argiak argi izan. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorru nahi barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzen zu gaitzetik. Munduko pekatuen astunaren handiz, gurutzepean Jesus erortzen da berriz. Gurutzepean Jesus erortzen da berriz. Zortzigarren egonaldia, Jesusek Jerusalengo emakumeak ikusi zituenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baituzu. Jerusalengo alabak, ez neri negarregin zazue, pekatuengatik, negarregin zazue, pekatuengatik. Behatzigarren egonaldia, Jesus hirugarren aldiz erori zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baituzu mundua. Hainbeste nekeminez, auleginik jaunak, hirugarren aldia, hemen jodu lurra. Hirugarren aldia, hemen jodu lurra. Hamargarren egonaldia, Jesusi arropak kendu zizkiotenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baituzu mundua. Munduaren aurrean jantziak enduriz, hor dago Jesus ona, oso lotsaturik. Hor dago Jesus ona, oso lotsaturik. Hamaikagarren egonaldia, Jesus gurutzean hiltzatu zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baituzu mundua. Gurutziltzatu dute, zainak urraturik, ezurrak askatuaz, beren giltzetatik. Ezurrak askatuaz, beren giltzetatik. Hamabigarren egonaldia, Jesus gurutzean hiltzenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baituzu.
etxe zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santua salbatu baitezan mundua. Semearen gorputza, etxidutean, haizer ezpada daukan, amak bihotzean. Haizer ezpada daukan, amak bihotzean. Gorpua, jondiak santu zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santua salbatu. Opira dutenean, jaunaren gorputza, sosamina da, amaren bihotza. santuak behar bezala ospatu bat izateko. Jauna Kresi
gurutzeko heriotza onartzea nahi izan zenuen gizon emakume guztiak salbatzeko. Egizuaren, haren misterioa lur honetan ezagutu degunok, irits dezagula zeruan haren salbaman betean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkotarrek bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hebrearrei egindako gutunetik. Kristo bere bizitzaldian deiaragarriz eta negarrez egin zion otoitz eta erregu heriotzatik libra zezakeen jainkoari. Eta Kristo begirune izan ziolako entzun egin zion jainkoa. Eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik betiko salbamenaren iturri bilakatu zen obeditzen dioten guztientzat. Jaunak esana. Kanta Adi hartan, gudariek gobernariaren jauregi barrura eraman zuten Jesus, eta gudari talde osoa bildu zuten. Purpurazko jantzia ipini zioten soinean eta arantzaz egindako koroa buruan, eta agurka hasi zitzaizkion. Agur juduen erregea. Kaina beraz buruan jotzen zuten, eta listua botatzen zioten, eta belaunikaturik aurrean auspez jartzen zitzaizkion. Nahiko iseka egin ondoren, purpurazko jantzia kendu eta bere soinekoak jantzi zizkioten. Gero, atera eta gurutzean josteko eraman zuten. Jaunak esana. Gurutze santuaren goralpena ospatzen ari gera bezperatik. Eta gure inguru honetan benetan harrigarria da zenbat ermite egin zituzten gure aurrekoek gurutze santuari dedikatutakoak. Esate baterako, parrokin titularrak gogoan hartzen baditugu gure zonaldean, gehiena daukaguna Samire izango litzateke. Gurean halako devozio berezia egotu baita, Aralarreko santutegiak duen itzala gure zonalde guzti hau nolabait ere babeste baitu. Baina ermitiak behiratzen hasten baldin bagera, halako dedikazio gehien duten ermitiak dira gurutze santuarenak. Hemen badegu, Uitzen ere badago, Areson ere badago, Ezkurren ere badago, gure zonaldean gurutze santuari dedikatutako ermitiek asko dira. Baita ere, Etxarri edo Intza dezente daude gure zonaldean. Batez ere gure aurrekoek horrekin gurutzearen babes hori eskatzen baizioten jangoikoari. Gure mendietan gurutzeak jartzeko ohitura izango da mendi txontxorrean, alde batetik, gure fedea adiraziz, baina baita ere goiko laguntza hori eskatuz, goiko babes hori eskatuz. Bestetan, tximistan kontrako zea jartzen dira bezala, gurutzeak
kalte guztietatik zaintzen bai gaitu. Eta gure aurrekoek ukizuten devozio handi hori horregatik edabada guk ere horri eustea. Ermikia eder honetan, oso egoera honean egun ermikia, gainera ermikia handia da, beti zabalik dagoena, hemendik eiztariren bat, edo mendizalek, edo pasatzen direlarik aukera dute, eta ia gehienetan, ni askotan etorri izan naiz urte hauetan, eta ia beti ez esateagatik kandelak egoten dira, piztuta. Horrek ere, adierazten du, ermike honen devozioa bizirik dagoela gure herrian. Eta, lehen esan edan bezala, gure aurrekoek gurutzearen seinaleari ematen zioten garrantzia handia. Gure ezaugarri nagusia baita. Gure fedea adierazteko, hoxe erabiltzen baitegu gurutzea. Eta edozein tokitan, aireportu baten ikusten badegu gurutzetxo bat, badakigu kapila kristau bat izango dela, edo edozein tokitan gurutze bat etxeko atarien, edo gurutze bat lepotik zintzilik, badakigu pertsonari kristaua dela. Eta gure ezaugarria da, Jesusek bertan bizia eman zuelako gu salbatzeko. Horregatik gurutzeak adierazten du batez ere jainkoaren maitasuna eta jainkoaren salbazioa. Beste modu batera salbatzen ditu jainkoak. Etzan preziso gurutzean modu hortan hiltzea gu salbatzeko. Baina modu hortan egin nahi izan zuen guk uler genezan zenbateraino maite gaituen jainkoak. Horregatik, normalen norbaiten alde sufritzea tokatzen zaigunean eta sufritzeko prest gaudenean horrek adierazten du pertsona hori maite dugula. Bihotzetik estimatzen dugula. Eta Jesusek guk hori ulertzea nahi izan zuen. Bere maitasuna guk imaginatu dezakeguna baino handiagokoa dela. Horregatik, berak ez ditu nahi izan gure bihotzak bildurraren bidez, ikararen bidez, boterearen bidez, edo liluraren bidez menperatu. Ez da hori bere borondatea izan du. Gu bildurtuta, ikaratuta edo liluratuta guztea, bere handitasuna edo bere boterea edo ez. Nahi izan ditu gure bihotzak irabazi maitasunaren bidez. Gurutzean ikusiz, buruan arantzazko oroa duela, odoletan, minduta, guri adieraziz zenbateraino maite gaituen. Guk eskatzen diogu maitasun hori beti senti dezagula eta besteekin konpartitzeko berak behar dugu indarra eman dezaigula. Eta ermike guzti hauek, hemen gure aurrekoen fedea adierazten duten bezala, gure garaiko eta gure etorkizuneko jende guztian fedea ere sendotu eta bizkortu dezaigutela. Lagundu dezaigutela gurutzeak hemen eukitzeak eta gurutzeak dedikatutako ermikia hau hemen eukitzeak lagundu dezaigula gure fedeari eusten eta gure zonaldean beti kristau fedea bizirik mantentzen. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki sinisteko zaintasuna dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonakin topo egiteko aukera izan dezaten. Eska dezakiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoak ere, gogoan hartuko ditugu gaurko desasantuan bereziki, Juan Fermin Villabona eta Jose Maria Olano jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezakiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzuna eta ona bihotzez egiten bizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egizuk Maria, guatik egu,
garbi gaitzala pekatu guztietatik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zu espirituarekin, gora bihotzak, jauna dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Gurutzeko zuaitzean ezarri bai duzu, gizon emakume guztien salbamena. Heriotza sortu zen toki beretik, sortzedin bizia, eta zuaitzean garaitua gertazedin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, aingeruek zure onditasuna goresten dute. Zerutan espiritu eta botereek zure ospea doatzen. Goiko indar eta serafin doatzuek zuri auspez agur egiten. Oztasun berak bairitu zerutan guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Kanta ezagunen Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaliza da, itundari eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horretari. Hau da sinismenaren misterioa. Hori ardoaren atzean, zure Andalean zure zerbitzari onartu dituzurako.
eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin deitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure gotzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritza zuzuen orpegiaren argitan, errokiz akizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren seman Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagon Jesu Kristo zure semeare bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeru eta zerana, santu izan zure izena, Jaunaren pakea beti zuekin. Maio zuen pakea ekarri. Hangoiko bindotxa, zukien zen elkarrenua errukin jauna. Hangoiko bindotxa, zukien zen elkarrenua errukin jauna. Hangoiko bindotxa, zukien zen
jaunaren baina deituak. Jauna, Jesus maitea egin dezagun otoitz. Jesu Kristo jauna, zure eskutik hartu dugu janari santuak indar berriturik, zuri otoitz egiten dizugu, gurutzeko zuaitzaren bidez salbatu eta bizi berritu gaituzonok, eraman gaitzazula bizturaren nintzen errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, beninka zaintzatela jainko guztiadunak, eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Zuzen